Bazkalduko aldugu zerbait jatetxe txinatarrean. Ideia bikaina pidit! Hola, tenéis sitio para cinco? Bai, eser zaitezte mai horretan. Ene, hau lotxa! Zerbitzariak bazekien euskaraz eta... Gehiago edo gutxiago, denoi gertatu zaigu noizbait, birritxek, porrotxek eta marimototxek tipitapakorrika bilduman bizi izandako egoera hori. Estres linguistikoaren eraginez, ez ezagun batek indizketan hasi aurretik, euskaldunok mintzaide izango dugunaren itxurari erreparatzen diogu euskaraz dakien edo ez asmatu nahian. Euskaldunon estereotipoa ordea asko aldatu da azken urteetan, eta jada ez gara kolore, janzkera edo ezaugarri fisiko jakin batekoak. Ni urte bat nituen nuenean, nire ama eta nire amona adoptatu ninduten eta etorri nintzen Gasteizera. Orduan, ja txikitatik ze joan nintzen esan guarderiera, baina hor euskera hitz egiten zen, gero ikastolara jun nintzen, DBH-en ere ikasi nuen euskeraz, eta nire ikasketa maila guztiak unibertsitatean ere euskera hitz egin dut. Orduan, beraz ez naiz, nire hizkuntza ama gainera gazteleraz da, baina nire beti danik hitz egin dut euskeraz. Sei urte eta gero etorri naiz Agurainera eta Agurainen jendeak ez du euskaraz egiten, hainbeste oso gutxi egiten dute, gehienek egiten dute gaztelaniaz eta nik ez nekien gaztelania, nik ez da, duela ikasi dut bi urte gaztelania eta bakarrik ikasi dut kaletan eta horrela ez dakit euskaraz, zeba askoetine egon naiz orduan ez dakit, askoetine egiten dute euskaraz ez gaztelaniaz orduan ez nuen ikasi eta hemen etorri nintzenean arritzen nintzen, ezke ez nuen ulortzen ezer eta hemengo jende gehienak ni supermerkatura joaten naiz eta horretzen banaiz egiten didate gaztelaniaz eta nik esan dira, mesedez egingo euskaraz, zeba ez dakit gaztelaniaz eta asko arretzen dira, banik nola ez dakit gaztelaniaz ez eta dakit euskaraz. Alde Sarreko taberna batean geunden eta zuzen euskaldunak dira guztiak, orduan zuzenean sartu ginen nire aizpa txinatarra dela, ni eta nire amata mona, eta zuzenean ja gaztelera hitz egin ziguten, nahiz eta beste guztioi euskera hitz egiten hasi. Orduan nik esan nion ez, nik ja zuzenean ez nion esan euskera hitz egingo dugu, hitz egin dezakegu baizik, eta zuzenean ja eskatu nion menua euskeraz. Ikusten hautenean esaten dute, gaztelaniaz jakingo du, batzuk inkluso esaten didate gaztelaniaz baldin badakit. Hendikan galetzen didate gaztelaniaz badakizu eta ni bai, eta euskeraz ere. Agurainien orain jakin dutenik euskaraz dakit, eta dakitenek egiten didate euskaraz, eta ez dakitenek gaztelaniaz egiten dute, baina nik erantzuten dira beti euskaraz. Eta alba dut gaztelaniaz egiten dira, baina hemen dikampu batean naiz adibiz Gasteizera ospitalera, eta hor jendeak gehienak, beti egiten didate gaztelaniaz, eta ni batzuetan esaten dira, ez dut ulertzen egingo euskaraz, eta harritzen dira nola ez dakizu gaztelaniaz. Eta gehienetan ospitalera joaten zara, eta han galdera bat egiten baduzu, eta hende batzuk ez daki euskara, baina zaiatzen naiz bereikin gaztelaniaz egiten, baina dakitenekin beti izango naiz euskaraz. Kultura asko daude, txikitatik erdorri dira atzerriko asko, orduan horiek ja ikasi dute euskaraz, nagusiak ere euskaraz ikasten ari dira ere, orduan, ja nik uste dut garaia dela euskaraz hitz egiten hasteko eta behintzat lehenengo momentuan gure intentzioa izatea euskaraz hitz egitea. Gero ja ez baldin badakite, gaztelaniaz egingo dugu, baina gure lehenengo intentzioa izatea euskaraz hitz egitea. Bakoitzak hizkuntza ikasten du, ez dago lotuta itxura horrela du, hau jakingo du, itxura hau du, izango da euskalduna. Jende bakoitzak uste dut, onartu behar duela nola dagoen pertsona, eta onartu behar du izan lehike, kanpotik etorrietako jendeak ere euskalduna izan lehike. Donostiako Banaiz Bagara elkartean, jatorri ezberdinetako pertsonen artean euskaraz bizitzeko aukera gehiago sortzeko egiten dute lan. Petra Elzer zuzendariak, estereotipo jakin batetik kanpo daudenekiko hizkuntzarekin dugun jarreraren arrazoia eman digu, eta bide batez, hizkuntza ohitura hori aldatzeko gakoa ere bai. Baina zergatik kostatzen zaigu hainbeste etorkin itxura bat daukan pertsona bati euskeraz hitz egitea. Uste dugu beste itxura daukaten pertsonak atzo etorri ziren Euskal Herrira eta ez dugu imaginatzen pertsona beltz bat edo buruzapia daukan pertsona bat bizitza osoa
egotea Euskal Herrian, edo nahiko urte egotea, eta euskara ja, ikasi duena eta euskara bizitzea. Dun, beti merezi du proba egitea, hitz egiten dugun unean, eta transmititzea gure gorputz hizkuntzarekin eta gure ahotsarekin, guk pertsona horrekin gure hizkuntza konpartitu nahi dugula eta hortarako nahiko empatia edukitzea. Eta noski, badaude pertsonak esaten dutea, jo no soy de aquí, entonces no me hablas euskera, baina beti merezi du froga bat egitea eta alako kasutan ere azalpenak ematea edo berriro repikatzea edo modu batean, modu hurbil batean jokatzea.